Gogora dezagun labur bada ere, zer gertatu den orain arte Donostiako metro pasantearen obretan, soilik Kontxa inguruko arazoei dagokienez. 2020ko ekainaren bostean, Zubieta kaleko 8. zenbakiko etxebizitza eraikinaren azpian zulo bat agertu zen. Antza 40 metro kubikoko volumenekoa. Zimenduetako zapata isolatu oso bat desagertu zen. Solarri edo soleraren zati handi bat erori zen, eta ondorioz, Mendebaldeko Zubieta 10-ko mehelinetik edo medianeratik gertuko, eta Zubietarako fatxadatik gertuko zutabe bat hegan egiten gelditu zen, flotatzen gelditu zen. Bi etxe bizitza eraikin, Zubieta 8 eta Zubieta 10, eta Londres hotela desalojatu behar izan zituzten. 2020ko azaroaren 17an, bigarren zulo bat agertu zen, kaltzadaren erdian, Londres hotelaren aurrean. Aurrekoaren tamainaren antzeko okoa, 30 metro kubikokoa horri inguru. Zorionez, ezen trafiko istripuri gertatu, Donostibuseko txoferrek abisua garaiz eman zutelako. 2021ko maiatzaren 7an, 3. zulo bat agertu zen, Rafael Munoa kalearen azpiko, Kontxako kabina edo aldagelen azpian. 3 zuloetan, handiena. Ezberdintasuna handiz gainera, ia 140 metro kubikokoa. Bide batez, 3. zulo honen berri ez genuke edukiko Donostiako EH Bilduk salatu izan ez balu haren existentzia. Eta hasiera batean, metroaren obrekiko erlazioa ukatu egin zen. Aipatutako 3 zuloak, zona berdinean agertu dira. 3ren artean, sortzen dute ia-ia lerro bat. Hemen, ETS-ek berak egindako plan honetan ikus daitekeen bezala. 40 metro inguruko luzerako lerro bat. ETS-ek esan du 3 zuloak erlazionatuta daudela. Alegia, 2020ko ekainaren bostean gertatukoaren ondorioz, agertu zirela ondorengo beste biak ere. Azaroaren 17koa, kaltzada erdikoa, eta 2021ko maiatzekoa, kabinetakoa. Guk ez daukagu daturik berzio hori zalantzan jartzeko. Hots, posible da, 3 zuloak erlazionatuta egotea. Baina horrek, gure ustez, ez dio larritasuna kentzen gertatutakoari. Eta gainera, gero zehaztuko dudan moduan, 3 zuloak erlazionatuta egoteak, ez du esan nahi 3 zuloak hasieratik sortu zirenik. Eta nabardura hori oso garrantzitsua da. Adierazten duelako, hasierako zuloarekin erlazionatuta bada ere, zulo gehiago agertu zirela ondoren eta agertu daitezkela oraindik ere. Oso nabarmentzekoa da, metroaren tunelaren zulaketa, oraindik ez dela egin 3 zulo hoien azpian. Agertu zirenean lehenengo zuloa, Zubieta 8koa, hemen erdian agertzen dena, tunela egiten ari ziren hemen, 110 metrotara. 110 metrotara agertu zen zuloa. Ez dakit nahiko kontziente ote garen horretaz. UTE metro Mirakontxa jasoko obreroak ari ziren tunela zulatzen Kontxako ondartzaren azpian, eta zulo bat agertu zen handik 110 metrotara Zubieta kalean. Nun eta erdi soto gehi behe solairu gehi zazpi solairu dauzkan eraikin baten azpian, haren zapata isolatu bat erabat desagertaraziz. Urak eta areak eraman da. Eta gertutako 3 zuloak erlazionatuta baldin badaude, nabarmentzekoa da bigarren zuloa, kaltzadaren erdian agertu zena, oraindik urrunago agertu zela. Lehenengo agertu zen 110 metrotara, bigarrena 120 metrotara agertu zen. Zergatik ari naiz distantzia hauek azpimarratzen? Erakusteko, arazoaren tamaina azalerari dagokionez. Orain azalduko du zergatik esan dut arestian 3 zuloak akaso ez zirela aldi berean sortu. Eta arrazoia oso simplea eta ulerterraza da. 2020ko ekainaren bostean lehen zuloa agertu zenean, justo ondoren egin ziren zenbait proba inguru horretan, eta proba horiek guztiek ez zuten aurreikusi ez
azaroan agertuko zen bigarren zuloaren existentzia, eta ez da noski ere 2021ko maiatzan agertuko zen hirugarren zuloaren existentzia ere. Eta hori oso datu esanguratsu batekin argituko dut. Azken zuloa, handiena, agertu den aldagelen azpian, 140 metro kubikoko volumena daukana, ba, hortxe bertan, ekainean sortu zenean lehen zuloa, hor egin ziren zenbait datu toma georradar bidez, ikerlura enpresak berak egin zituen, eta justo aldageletara sartu ziren, eta pasilloetan, bi norabidetan, hori konprobatu daiteke zera Arriola sailburuak helarazi digun informazioan, bi profil geofisiko egin zituzten P22 eta P23 izenekoak. Eta ez zuten topatu zulorik azpian. Eta ondoren, hilabete batzuk ondoren, 11 hilabete ondoren, agertuko zen izugarri handia izango zen zulo bat. Beraz, litekena da, 2021ko maiatzeko aldagela azpiko zuloaren jatorria, bai, egotea 2020ko ekainaren lehen zulo horren gertakari berdinean, baina seguruena, aldageletako zulo hori denborarekin sortu eta hunditu zen. Zer esan nahi dugu honekin? Pues argi dago, zulo gehiago egon daitezkeela, zona horretan, benetan ez egonkorra delako, metro pasantearen obrak direla eta sartutako uragatik. Azaleran nahiko handia den zona horretan, lehen azaldu dudan bezala. Gogoraraziko dut berriz ere, tunelaren paretatik 150 metrotara agertu zela bigarren zuloa. Beraz, badaukagu zona ezegon korrandi bat, non eraikinak altuak diren, Zubieta 8-2-8-3, bekoa gehi-7, eta akaso, non zulo gehiago sortzen ari diren oraintxe bertan. Eta zulo gehiago egongo balira, gure ustez, arriskua inguru horretako eraikinen zimentazioetan zentratuko litzateke. Interesgarria da aztertzea, zer gertatu zen Zubieta 8-ko eraikinarekin. Adibide moduan, eraikinaren 8-3-ko egitura zimentatzen da bi zapata korrituren bidez, mehelinetan kokatzen direnak, medianeretan, gehi 14 zapata isolatu. 1925ko hormigoi armatuzko egitura bat da. Beraz, hormigoizkoa bai, baina nahiko zaharra. Eta hau esaten dut, ba, pixka bat ikusteko zer nolako eraikuntza dagoen inguru horretan. Ba, urak eta areak 14 zapata isolatu hoietatik bat desegin eta eraman zuen esan bezala. Eta interesgarria da jakitea nola konpondu zuten arazoa. Ikusteko zona horretan dagoen ezegonkortasuna. Hasierako hormigoia bota ondoren, zuloa betetzeko, zer egin zuten? Ba, zapata behin-behineko bat, hormigoizkoa. Gero proiektu bat egin zuten, eta ja zapata behin-betiko bat egin zuten. Baina topatu zuten, oraindik ere, arrakalak sortzen ari zirela goiko solairuetan. Zer egin behar izan zituzten? Ba, mikropilote batzuk sartu zapata behin-betikoari. Eta horrek erakusten du, zer nolako zoru ezegonkorraren aurrean gauden. Eta metroaren obrak ura sartu arazi duenez, eremu horretan guztian, pentsatzekoa da, halako beste kaso batzuk egon daitezkela, handik gertu. Eta ez da katastrofista izatea, baizik eta segurtasunaren aldekoa. Horren aurrean, urrengoa proposatzen dugu gaur eta hemen, Legebiltzarrak Jaurlaritzari eskatzea. Lehenik eta behin, metro pasantearen obrak eragindako hiru zuloen eremu ezegonkor horretan dauden eraikinen zimentazioaren egoeraren azterketa bat lehenbailehen egin dezala, ba, bizilagunen segurtasuna bermatuta dagoela egiaztatzeko, eta bigarrenik, azterketa hori subsidiarioki egin dezala Jaurlaritzak berak edo ETS-ek, eta ondoren, enpresei, implikatutako enpresei, proiektuan, obran, obra zuzendaritzan, ardurak eskatzea baztertu gabe. Nik uste nahiko argi gelditzen dela gure eskaera. Inguruko eraikin nien zimenduen egoeraren azterlan bat, gure ustez, ba, ETS-ek egin beharko lukeena, argitasun guztiz egin dadila,
Eta ondoren Mirakontxa Easeko tarteko enpresai, proiektistak, eraikitzaileak, obra zuzendariak esan duan bezala, haiei ardurak eskatuz ondoren. Inguruko eraikinak zer den zehazki ez dugu, ez genuke esango. Uste dugu hori azterlanaren parte bat izan beharko litzatekeela, parke zeregin tekniko bat izan beharko litzatekeela, azterlanaren esleipendunek erabakiko beharko luketena edo zehaztu beharko luketena. Baina kontuan hartzen bada lehen esan dudana, bigarren zuloa agertzen dela tunelaren paretaren 130 metrotara, ba uste dugu gutxienez tunelaren paretaren 160-180 metrotara dauden eraikinen zimentazioak aztertu beharko liratekeela. Gero, adituek ere jakingo dute ea hori izan behar den borobil bat perfektoa ala frakturen pizkate lerro formako norabidea jarraitu behar duen pizkate inguru hori zedarritzeko, ezta? Orduan hori da gure proposamenaren funtsa. Uste dugu orain arte gertatu dena nahiko larria dela eta Jaurlaritzak herritarren segurtasunean pentsatuz zimentazioaren azterlan hau sustatu beharko lukeela. Ea beste legebiltzarkideok ere berdina pentsatzen duzuen.